Xabier Amuriza, Fredi Paia eta Iratxe Ibarrak, orain... Horratzean duzu mikrofonoa, bai. Gregorio Larrañaga Mainukortaren bertso bana abestuko digute. Izan ere asko ditu, Maialen, eh? Asko ditu, izugarri. Bertso kantatu ote zituen bere bizitzan. Kubako brasileñena ja entzun dugu, baina gehiago ere. Eta Xabier hasiko da. Neu hasiko naiz, neu nintzen Abadino saio batean gai hartzaile, eta aurretik, gaia eman aurretik, hause kontatu nuen, berak niri entzuna. Ameriketan hartzain, elurte izugarri bat, bota eta bota, ardiak mugitu ezinik, ardiak ia elurpean ehortzita, bera inora mugitu ezinik, eta bota. Eta behira, nolago maldizioa botazion hainkoari. Bota ikendok, bota! Haitxia jonabera kapaz maz! Hori, hainkoari, zan egin behar zaio, Bera zan errespeto zuarekin. Bueno, orduan, hori kontatu eta gaia jarri nion, gaur egun kanta itzazu 3 motibo maldizioa botatzeko. Eta lehenengo bersua, lehen esan duan horri buruz, hori jende aurrean kontatu nuen, da orduan gaia jarri, hause kantatu zuen. Amurizak bet desafioaz, hementxe jarri nau gorri. Tamainukortak oso ondo daki, Ameriketako barri. Desafioa nik botan nion, goiko jaun horri. Baina indartzunengon orduan, nigana esan etorri. Ni bertzonetan arritzen dauna da, goiko jaun horri. Bera betegarri botako zuen, begira ze emaitza lortzen nuen. Eta gero, goiko jaun horri, etzan ausartu bera gana etortzen. Ederra. Oso, Xabier. Iratxe. Bai, nik dakarkidan bertsoa da, berak Zeberiori kantatutakoa, bere lagun eta bertzokide Zeberiori. Zeberioek lehenengo esan zion, Don Prudentzio izeneko irakasle batek emandako egurrarekin ikasi zuela berak eskolan Kara al Sol, eta orduan Mainuk bertso honekin erantzun zion. Honek Kara al Sol ikasi zuan, eta nik biba Espainia. Garai batean gure eskola, denetan gendun berdina. Don Prudentziok osti ederrak, emango zizkion baina. Seguru nago ez zirala izan, honek merezizun aina. Ederra. Haupa, Iratxe, oso ondo. Nik ere badakar bertso bat, txapelketan abestu zuen, lehenengo puntua jarrita, lehen komentatu du Xabierrek nola ez zuen hartzen txapelik berak irabazitako horik ez bazen, eta niri txapelketarako filosofiarako lagundu zidan asko bere filosofiak. Elkarrizketa horretan galdetu nion, ia asko sufritzen ote zuen txapelketan, eta gantu zidan batez, bestela honezkero makina bat txapel, eguiko zituela, dagoen sufrimendua eta... Hau izan zen, algortan gure herrian, eta oso maitatua zen, baina antzina, benik 17 urte nituen garaian, eta kirol portua egin zen, herrian, nahiko polemiko izan zen, Euskal Herrian obra gehienak diren bezala, eta esan ni personalki kirol portuaren aurkakoan nintzen. Beste gauza batzuk egin zitezkela, eta bertsonek demostratzen duen Mainukortak segaitasun zeukan harmonizatzeko herri bat, erdibitua zegoen herri bat, proiektu bategatik erdibitua, oso ohiko gauza Euskal Herrian, eta segaitasun izan zuen txaloka jartzeko kontra geundenak ere kirol portuaren alde. Lehenengo puntua jarri zioten kirol portu berria eginda algortan, toki ederra dago hortarako hortan. Bizikleta eta futbol ta berdin pelotan, zoriontzu izan bedi ure orte askotan.
gutxi gora bera da, baina bapatean, kontra gaundenok ere txaloka hasi ginen, ze Mañogortarentzako kirol portua zan, hori pilotaleku bat, eta gaztea, eta bestean, da, inori okurritu ez hitzaiona, eta adibide hon bat da niretzako horregaitik. Ze gaitasun zeukan, herri oso bat txaloka jartzeko, minutu erdi lehenago erdibitua zeukan gai baten inguruan.